Bueno, neka hausia marra, baina alde batetik bestea bueltaka, baina, bueno, etxeko karrera da eta gogokin gare, así que, bueno, haber neke hori atatzen duen karrera atletik aurrea eta gogokin. Azken aldi sekulako maila ematen ari zea, ezakit Donostiko klasiko honetarako ze asmo dituzu. Bueno, lehen urten aurren uten lortu nu, da aurten bide igualetik seitu behar dago ez, haber rankak nola dihozten, bakigu gogor xamarra dela guretzako, baina, bueno, aurren nahi deteon eta haber aukera bilatzen den. Zein ikustituzu hor lehian borrokan? Bueno, jupoko datoz ez, fuerte, gero landa tale hor dare, así que, bueno, horiek izango dira uste talde nagusikola, eta gero, bueno, beti ezatzen da jendea ez, urteroko jendea dau, etortzen dena beti buru larri ez, karrera honta, así que, bueno, nivela seguro daula. Aurten aldaketa badau ibilbiden, ez da murgiligoko, pilotegi igoko duzue, ez dakit ezagutu duzun eta ze iruditu zaizu? Bai, oen bion torri nintzen ikustea eta, ostra, oso, lengua gorra baldin bazara lengoa ja, gorra goa, ja. Eta horrek lasterketa balintzatu dezake asko balintzatuko duela uste duzu? Bueno, ez dakit, eske, lehen urtenen adibidez erlaitzen nintzen ez, karrera, eta hemen ez dakit ikusiko dugu ez nola jungo da. Baina bai gogorragoa dela eta fuerte morra daukizula hori pasatzeko.